niri dagokit Fagor taldeak euskararen biziberritzean egindako ibilbidean berri zuekin partekatzie, bai. Orduan, ea goixien aipatu dien politika, estrategia eta bide guzti horretan gure ibilbidea erantzuten dauen, ezta? Bai gure nauke aurkezpena hastie Fagorren sorreran kokatuta, ezta? Testuingurua, hizkuntzaren momentuko egoera eta, kooperatiba gintzan erronkak, bai. Industrializazio garaia, bigarren industrializazioa, 1950 urtean bueltan, Arrasateko populazioa ikusi zeikie, transparentzia honetan, 15-20 urtetan hirukoiztu egin zala, bai. Industrializazioek aukera asko zabaldu zituen Arrasaten, 50. hamarkadan bukaeran lehenengo kooperatibak sortzen hasi ziren, eta horrek urruneko populazio asko erakarri hauen gure bailarara eta konkretuki Arrasatera, ezta? Euskara debekatuta zegoen momentu hartan, eta guzti horrek lagundu hauen erdalduntze fase bat eraikitzen, bai? Testuinguru honetan. Datu guzti honek ez dotezan Amaia Balda emuneko kideak indako ikerketa soziolinguistiko batetik ataratakuek die, bai, eta Fagorren momentu honetan euskara plana nola kokatzen dugun irakurtzen oso lagungarri izen zen guretako azterketa hau, ezta? Testuinguru horretan abiatuta, ja 1976 bueltan, ularko, momentu hartan Fagor taldie esana, euskara planan, gaur egunez, euskara plana ditzetzau, baina ja euskararen aldeko ekimen batzuk sortzen hasi ziren, gau eskolak, movimentu bat sortu zen, hor, euskalgintzan eta euskal gizartien ekimen desberdina sortzen fan ziren, eta 82ko krisialdiak guzti hori geratu inauen, ezta? Baina ja 80. urtien, lehen Jonek aipatu dau, Arrasaten bueltan, bai, euskalgintzan, ekimen desberdina, loraldi bat gertatu zen, eta euskalanen sorrerakin batera, Fagor taldiek berriz be, euskara planen bideari ekin zion, ezta? Gizarte ekimena izen zen, eta gizarte ekimen horrek isla eukiauen baite Fagor taldeko kooperatibetan, aldarrikapenak etorri ziren batzar orokorretan, bazkidiek euskararen erabilera, akordioek euskara sartzeko aldarrikapenak egite zituen, lehendakarixen hitzaldixetan euskararen presentzia areagotzeko, hor, mugimendu bat sortzen hasi zen eta oinarrixe jartzen, ezta? Danadala grafika honetan ikusten da, 2 hamarkadatan galdutako euskara gaitasun hori berreskuratzeko lanak itzelak diela ondio gaur egun, ezta? Grafika honetan portzentajiek ez di ikusten, baina 1930 urtien 87 baten kokatzen zen euskararen ezagutza eta gaitasuna, eta 2011an ondio testuinguru ezberdin baten, baina lurralde berien 55%ra iristegitzen, ezta? Orduan, ongarri asko beharko dau loraldi horrek aurrera begire be ibilbide bat iten jarraitzeko. Fagorreko euskara planak 1986 urtien UESiren eskutik, bai, euskara planetarako antolaketa sortzen hasi zen, eta emunen sorrerakin izan ziren lehenengo euskara plan formalak Fagor taldeko kooperatibetan. Abia puntu horretatik, mugarri nagusi batzuk gaur egungo testuingurura iristeko euskara planak kooperatiba guztietan implantatu ziren, urte batzuk barru zel araua, mugarri nagusixenak di honeik, hori baino luziago izan da historia, baino 20 urte transparentzia baten sartzeko mugarri nagusixenak bakarrik, ezta? Zel araua Fagor taldien esanguratsua izan da, die zeharkako lanpostuen hizkuntza eskakizunak esartzen dauen araua da, bakarrik zeharkako lanpostuetan gure kooperatibak industrialak di eta zuzeneko
lanpostu asko dau, eskulan asko, baina momentu hartan zeharkako lanpostuen behar komunikatibuei erantzutera etorren arau bat garatu zen, eta arau horrek ez dau esartzen hizkuntza eskakizunik zuzeneko lanpostuetarako. Gero ikusiko horrekin ze urrats berri eman dugun, baina momentu horretan mugarri garrantzitsu bat izan zen Fagor taldien hizkuntza politikak hasi ziren eratzen kooperatiba guztietan, gure kudeak eta sistemetan txertatzen joan gare, ezta, euskera. Gainontzeko kudeak eta sistemak bezala, ez da, hor instituzionalizazio lan, erakundetze lan importante batina kudeak eta esparru hori aipatu dago isien asko, ez da, kudeatzen, euskera kudeatzen ikasi dugu gure kooperatibetan. Fagor taldie aurkezteko, sarreran aurkeztu 8 kooperatibak osatzen daue, debagoienien kokatuta, 5.000 lanpostu Euskal Herrian eta beste hainbeste kanpoko filialetan, atzerriko filialetan. 18 hizkuntza aholkulari ditugu momentu honetan talde osuen, eta, kooperatibak 8 dimensio oso desberdinetakuek di, ez da, hasi 20 laguneko kooperatiba txiki bat, badauko, jabetza industrialaren kudeak eta sarduratzen dana, edo Fagor Ederlan bat, momentu honetan dimensio ondixena daukena, ez da, 2.500 pertsona automozioa dedikatzen den kooperatiba industriala. Aipatu dut, ez da, 3 zentro teknologiko eta 11 hizkuntza kudeatzen die gure kooperatibetan egunero. Kanpoko filialetako hizkuntzak, gure bezeruen hizkuntzak, goizien aipatu da, ez da bakarrik euskera eta gaztelera erabiltzeko behar duen kudeak eta hizkuntzen kudeak eta bada gure egunerokotasun bat, ez da, eta hor euskerak ze leku ikibi dauen, hori da gure erronka eta gure egiteko nagusi, ez da. Momentu honetan, datu batzuk talde mailakuek die, bataz besteko batzuk, kooperatiba bakoitza gero ikusiko eta kooperatiba bakoitzan barruen be negozio planta edo gune ezberdinetan datuak ezberdina die, baina bataz beste elebitasun tasa 169 baten bueltan, ulermen maila 84 baten kokatzen dugu, erabilera batzar nagusietan, hori da gure paskide guztie parte hartzen dauen gure gune osuenak, esan egunero gorenak, organo gorenak antolaketan, 169 bat erabilerari dagokionez. Ahozko erabilera batez beste 149 baten, ahozko neurketak egiten ditugu gure kooperatibetan urtero, datu moduen emuteko, Arrasateko herriko erabilerako neurketak, azkenengo urtetan 152, 155 baten kokatzen die, ez da, gure kooperatibak badauki hor funtzio bat. Euskara eskoletan aurreko ikasturtien, talde osuen 230 pertsona, guk gure lankideetako batzuk euskaltegira faten die, beste batzuko inline ikasten dago eta beste batzutan euskaltegiko irakaslie gurera etortzen die, antolatzen dituguleko bertan eskolak, ez da. Momentu honetan, 2016an, lehen jauzi bat egiteaz berbaina, ez da, eta gure kooperatibetan Fagor taldien 2016an emunen eskutik ingauen gogoeta prozesu bat, 20 urte bete gituen igaz euskera planetan, eta 2016en, hauen keska bat, lehen jonek aipatu dau urbixako lainope egonaldi hori, Fagorren antzerako irakurketa bat itegauen 2016an, eta apur bat jauzi hori zein esparrutan eman barko geuken ikusi, ez da, 20 urteko ibilbide bat, eta gero zeintzu di aurrera begire gure erronkak eta nun ditugu gure muga nagusixenak. Pantailan daukutzuen testue da taldeko euskararen normalizazioko misioaren testua. Kooperatiba bakoitzak bere plana dauko, bere misio propio dauko, baina talde mailan konpartitzen dugu misio bat, eta euskara plana modu koordinatuan gestionatzen ditugu, ezta. Fagor taldeak eta bera osatzen duten kooperatibek euskaraz lan egiteko aukera bermatuko dute. Aukera bermatze hori. Misio hau 2010an onartutako da eta 2016an berretsi besterik ez dugu egin, Beheko fletxa horretan ikusi zeikie gaztelera lan hizkuntza 100 san testu inguru batetik abeatze egitzen, eta momentu honetan, irakurketa zan, 2016an, oraindik ez geundela aukerako fase baten. Eta mugarri garrantzitsu bat ulermena zala.
ulermenaren unibertsalizazioaz bai, goixien aipatu dau islari batek baino gehiago, gure kooperatibetan mugarri nagusietako bat hori basala ulertu dugu, ero ikusi dugu, ulermena bermatuta ez dauen bitartien, saia izango dela erabilera gune eta esparru batzuetan aurrera inalizatie. Orduen, momentu horretako gogoeta eta gero, eta misioaren berrespen horretan, aukera estenatoki hori bermatzeko, zeintzu die markatu ditugun 4 lanildo estrategikoak. 2017-2020 plan estrategiko aldiaren barruen kokatu ditugu, eta ja hasi gare horreitako bakoitza garatzen, ulermenaren unibertsalizazioa izango da lehena, hizkuntza eskakizunak postu guztiei esartzeko, ez bakarrik zeharkako lan postuetan, guztietan, eta gainera beste mugarri bada, ez bakarrik hizkuntza eskakizunak esarri, baizik eta horren kudeak eta nola iten dugun, ez bakarrik lan postu hizkuntza eskakizunak esartzerakoen, baizik eta postu horrek betetzera datozen pertsonek nola betetzen dituzen eskakizun horrek eta betetzen ez dien kasuetan nola kudeatzen dugun. Orduen, urratxo bat eman dugu eta gero urrengoko puntuen aurkeztukot. Gune hegemonikoak babestu eta trakzio funtzioa eman, mapa linguistikoen kudeak eta bat, arnazguneak, lehen aipatu do, kooperatiba, gune, departamentu, negozio, errealidadi ez da guztietan berdina, eta hor, hori mapa linguistiko tara ekarri dugu momentu honetan eskudeak eta ja zentralizatuagoa izati eta zehatzagoa izateko gune bakoitzien. Euskerari funtzio propioak eman, baditugu hizkuntza politika, badauko zehaztuta hizkuntzen arteko kudeak eta hori, baina ez dugu espreski esan euskerak ze toki eukiko dauen eta zer egingo dugun euskeraz eta euskeraz bakarrik. Eta euskera normalizatzeko proiektuei komunikatu eta legitimizatzeko ekintzak abian jarri, Eta hau lotuta dau, azkenengo hau, hasierako aipamenakin, kooperatiben sorreran aberastasuna sortu eta aberastasun hori modu orekatu baten banatzea, hori izan da kooperatiben izaera eta sorrerako egiteko nagusixena eta gaur egun berresten da ideia hori, aberastasuna sortu eta banatu erabiltzen dugu guk barruen, kooperatiben egiteko gaurkotu bat bezala eta hizkuntzan esparrura ekarri dugu gogo eta honekin. Hizkuntza eskakizunak kudeatzeko arau berri bat onartu berri dugu lehenengo lan hildo estrategiko horren baitan 2019an 2 urtetako ibilbide bat eta gero. 8 kooperatiba, bakoitzak izaera desberdin bat, talde bagara, baina ez da erresa gauzak onartzie. Eta aurrera pausuek adostasunen zemutie, 5.000 pertsona gara, baina lortu dugu momentu honetan urratxo hori emuti, ulermenaren unibertsalizazioa lanpostu guztiek euki behar dago eskakizuna gutxieneko bat ulermena izanik, hori garbi ikusi gauen gogo eta fase horretan, eta arau honek horixe da zehazten dauena, zehazten dau baita eskakizuna zela esarriko dien. Beste mugarri garrantzitsu bat, oinarte ez dugu inoiz esplizituki esan bazkide izateko euskeraz jakin behar danik, naiz eta kudeaketak eta eskakizunen kudeaketak eta sarreretan eta kontutan hartzen dan, eta momentu honetan hori arautu dugu, nahitaskoa izango dela lanpostuaren eskakizuna egiaztatzea behinbetiko bazkide iterako orduan, Hor kontratazioarako eta barne promozioetarako irizpideak jarri dugu eta hori nola kudeatuko dan. Eta arau honek dauken berezitasun bada, betetzen ez dan kasuetan nola kudeatuko dan. Bai kooperatiba barruen eta bai talde mailan. Tokian tokiko mapa linguistikoak, apur bate fokua gune bakoitzera, organo bakoitzera, departamentu bakoitzera ekarteko eta bere izaera kontutan hartuta urratsak modu espezifikoan emuten fateko, ezagutza bermatuz, erabilera sustatuz eta kudeatuz hizkuntza. Hau da, adibide bat ikusteko, taldie Fagorreseko 2. mailako kooperatiba bada, 8 kooperatibek osatuta eta Fagorresekopek egitura propio badauko
bulego zentral batzuk dauko bertan kokatuta, eta taldien gestiorako organoak kudeatzen die bertatik. Bai, mapa honetan, ez dakite ikusten dan, baina goitiberako zerrenda honetan, beltzez dausenak die talde mailako organo eta batzorde ezberdinak, eta behien grisez agertzen dienak die bulegorokorretako departamentu eta batzordiek. Bai? Momentu honetan, hau da taldeko egituran argazkia. Gorriz dausen bi gune honetan, ulermena ez dau bermatuta. Beste guztietan ulermena bermatuta dau, eta gainera ikusten dozue horreitako 6-8 gune arnazguneak diela. Bai? Guretako hori oso garrantzitsua da. Bai? Taldiek tiratu egiten dago kooperatibetatik, bai? Honek arnazgune honek trakzio lan bat egiten daue kooperatibetara, eta hori erabiltzen dugu. Fagortaldien lidergotza linguistiko hori aitortze zaio bulego orokorrai eta fagortaldiei. Ez da berez sortu egoera hau mantendu inbida, ze organotan dausen pertsonak aldiro aldatzen die. Bai, kooperatibetan organotakuek hautatu egiten dien pertsonak die, ez die danak ejekutiboak eta izendatutako pertsonak aukeratuak die, bai, orduen taldien bai dauko ekimen batzu, politika batzuk, bermatzeko honek ja arnazgune baldin badie zen neurri jarri behar dugun kooperatibak ordezkarisek aldatu bituen aldiro, zaindu beharreko mekanismoak zeintzuk izango dien. Bai, grafika honetan ikusten da, ulergune ez dien gunetatik urratsak emun eta ulergune izatera pasatzeko, kudeak eta zein izan marko litzaken, arnazgune izatera, arnazgune potentzial eta azkenik arnazgune bilakatzeko gune horreik, ez da. Euskarari funtzio propioak emutie, oso ondo dauz politika guztiek eta gure kudeak eta antxertatuta eukitxe, baina euskarak eukibideu funtzio propio batzuk, ez da, bermatuko badugu bere iraunkortasuna. Bai, funtzio propio horrein artien, taldien guretzako naturalak dien bi esparru identifikatu ditugu momentuz. Bata da kooperatiben arteko harremanak, harreman instituzionalak, eta bestetik bazkide eta kooperatiben arteko harremanak. Bai, hor dauz komunikazio guztiek, gure egiturak eta guztie organuen dinamikak, batzarra diela, bai, komunikazio sistema garrantzitsu bat pixu edauko horrek eta horren kudeak eta euskera utxien izate markatu dugu helburu moruen eta horretan urratsak emuten gabitzai kooperatiba guztiek ja martxan dauki bi kanalen dinamika, bi kanal horrei erantzutetza gure euskera utxien edo elebitan eta taldetik behala funtzionatzen dugu kooperatibai begire. Bai? Eta hasieran esan dugu, gizarte erronkekiko konpromisue, ekarpen soziala, ez da, egixe da, Fagorren euskera planen izaera 20 urte honeitan izan dela barrura begira lanain eta barruen lanain, baina eragile asko gauz danok helburu berdinaken eta uste du Fagorren begogo eta horretan izan da gure buruei jarritzaun etxeko lanetako bat, hau gizarteratu eta gizarteen be eragile izaera hori aitortzen fati. Eta nahi notxe.